jainkuak. Hementxe Bilbaora etorri gara, zirkuito berria prestatzeko, baina oraindik ere Bilbao honen azken puntar arte joan behar dugu. Boluetara hain zuzen ere, eta bertotik Ibai Zabal Nerbioi ibaiak, biak lotzen baitzaizkigu goazen tokian, bertoko fabrikak eta bertotik bueltatxo bat emango dugu. Hau da, Basauritik eta Rigorriagatik, eta berton dugune erregistro industrial guztitik. Erregistro industriala igual, bertone zeon fabrikak eta garrantzitsuena, justo, La Salve Zubila egin zuen fabrika zan, La Baskonia, eta, gaur esaten da Mari Montaña, gaur egingo duguna da montaña eta fabrikak, berdea eta grisa, ze grisa ez da beti estigmatiko izan behar, ze, Bilbaotarri adibidez, gauza on asko eman zizkien, batez ere batzuei, eta beste gehiengoari kendu egin zizkigun, baina, hementxe errotu ginen batzuk eta ari zor diogu, fabrika ari zor diogu, eta haietan berezi bat La Baskonia ikusiko dugu gaurkoan eta beste hainbat. Zeren, naizta nik barakadotarra izan, eta ezkerralde hortan beti izaten dugune, orgullo obrero kontu hoi, esan barra du gaur egunean Basaurik askoz ere gehiago mantentzen dituela fabrikak, ze, Azelor eta Mitaleko bi faktoria erraldoia berton jarraitzen dute produkzioan, guri eskerraldean ez zaigu bat ere gelditzen, han Trapagaran alboan eta badago, badaude baino txikixeagoak. Eta miniazeria eta holako kontuak, baina egia da Basaurik baduela ingurune ikusgarri bat, industria ondareari dagokionean, martxan duena oraindik, ez dakik guztien bat denborarako, eta ja erdi jausita duena, beraz, guztiz jausi baino lehenago, Arantza eta zirkuito poli bat egingo dugu, Basauritik hasi, Zaratamara io, bertoko baserriak eta baserri giroa eta euskal giroa bizi, eta gero berriro ere kalera, irira, Arrigorri Arantza, eta berriro ere, han migrante familiak eta joandako tokira, eta erdera, gaztelania, orain gontan, nagusitzen zaigun zonaldera. Beraz, kontraste eta dikotomia guzti izango du gaurko ibilaldiak, txirrindu bideak. Ez dakit zirkuito bezala, zirkuito bezala sartuko dut, agian pasaren asteko hori kende egingo dut, zirkuito bezala. Hoxe, Bilbao pasatzen dugun eta goazen lehen baien, Boluetako zubi hortara, lehen, Santana de Bolueta, justo guztia hasi zen tokia egon zen fabrikaren tokirarte, hain zuzen ere. Venga animota, urren arti hori nik ezen hori, azkenerak utziko dugu. Venga, oraintxeko ikusten gara berriro. Mundu altatu joaten da eta geografia fisikoa baita, urbanismoa ze esanek ez, hementxe duzu edifizio Zebra izeneko horietariko bat, milaka dira munduan zehar eta Bilbaon ere, nahiz zaurak berezitxo antzean ibiltzen dian edo nahi diren sinestu nahi izana, gero hemen diruak mandatzen du eta azkenean danak tipologia berberarekin. Hori 19. mendeko azken urteetako Bilbaonetzan gertatzen, baina oain turismoakin eta danak antzeko parezido. Eta txini bat eta ikusten duzu, eta esan dugu gaurkoan, bagoazela Basauriko Arrigorriaga eta inguru hortako, justo Ibai Zabal ibaia eta Nerbioi ibaia batzen diren leku hortara, gaur egunean Basauriko Urbi auzoa dena, pixkote, Bilbao ipurtzuloan desarrollatu zen industria guzti hori jasotzera, desagertu baino lehenago. Eta hortxe duzue, orain desagerpenetaz hitz egin da, Santana de Boluetako fabrikatik utzi duten bakarra. Tximinitxo bat, justo Bizkaia, gaur eguneko Bizkaia egin zuen fabrika egon zen lekuan, hori da iraganari zor diogun errespetu guztia, eta udaletxeak eta diputazioak eta gobernu askok
eta PNV eta nik uste beste guztiek ere, beti ere, hori errespetu berdina erabiltzen dutela, inolako errespeturik ez, eta holako gansadak egiten dituztela, ez dakit nik etxalde hauetan zeintzu biziko dian, ez da ere, zenbat jende behar duen etxe bizitza Euskal Herrian gero, 1.000 eurotik gorako alkilerrak ordaindu behar baditugu. Hainbesteko lanik eta hainbesteko soltatarik nik ez dut ikusten, ez nerean, ez da lagunenean ere. Baina, bueno, betiko kontuk, hortxe, Las Torres de Mordor, hori eskinako abeltzori. Nio hori gustatzen zait, egia esateko, zebra kontu honetatik guztiz aparte dago, eta zebra kontu hau sortu baino lehenagokoa da dorre hori. Dorre hori egin izan bazuten eta gero hemengo fabrika errespetatu, La Baskoniarekin inguten antzera, are eta edertuago. Hemen etxe barri parian gaude, Boluetako zubilan, garai batean hemendik igarotzen zen Arratiko tranbian zea, o Arratiko trena, bilak zeuden. Pentsa garai batean, zelako mobilitate kontuak zituzten Bilboan. Hori dana negozioa zen, konpainiak linea paraleloak egiten zituzten eta euren artean konpetitu, horrelakorik ez dago. Dana dira dirua duenaren lagunak eta konpetentzerik, nahiz eta esate duten hau sistema kapitalista bat den edo liberala, hemen liberalismonik eta apenas ikusten dut. Hau dena diru publikoz mugitzen da. Eta dirua duenak diru publikoz egiten du dirutza guzti hori. Hauxe, hemendik Arratiko trenatik pasatzen zen kontua, eta orain Zubitxoa ikusiko dugu, eta, Zubitxoa ez, tuneltxoa, bertotik igarotzen izan tranbila o trena ez dakite zehazki zein zen. Eta hemen jendia, kale Boluetan gaude, eta hemen merkadilloa dago gaur, igandea da, eta hemen Monteforteko bidezka eta hortik aurrera Herrigorriaga. Beraz, guzen zonalde guzti hau deskubritzeraz, gainera Bidegorritik eroso, así que gero Zaratamo eta ingo dugu errepidera saltua. Venga, aurrera. Eskulturatxoak eta egitea asko gusten zaie. Gero, erekina mantendu, ez bada herria bera, berdin zaie. Garai batean eskola izandako ofizina ditugu hauek eta La Baskoniako ofizina dira. Hementxe, ez duzu erekin askorik gusten, hemen rotondantzeko badago, baina atzean ikusi duzuen guzti hori La Baskoniaren eskumenekoa zen. Hortxe ikusi dugu lako struktura txatargantzako izango zena. Eta ladrillozko etxe bizitza erekin oso txulo bat. Karo, guzti horri ditzen diote la Casa de los Gitanos, karo, zena. Erromintxela, hijitos, preton bizi direlako, eta lehenengo ikusi dituzuen La Baskoniako imagen generala ikusi duzuen etxe horiei Las Casas de la Tolosana ditzen die. Tolosana kontu hori ez dakite zeatik izango zen, baina kuriosoa. Agian babarruna jatzen zituztelako bertan asko, lagitek izango ziren. Etxe bizitza hori tipologia zera, langilea du, garai batekoak eta La Baskoniako
etxe bizitza ziren, Baskoniako langileentzako etxe bizitza. Gero ladrillozko beste ingeles itxurako beste eraikin hori ja ez dakit, hori ez dakit, ze fabrikari pega gina dago, ArcelorMittaleko sekzioren bat edo ez dakit izango den hori, eta igual ofizinak ere izango ziren, ez dakit etxe bizitza edo ofizinak, ez dute Basauriko udaletxearen eta zean ez dute bueno, txarraska ditzen da gaztetxea, ez dute informazio hori topau eta hoxe. Bueno, izugarri jamen dagoen guztian, orain aurrera jarraitu, Galdaka orantza, eta, Bridgestone garai bateko Firestone pasatuko gara, eta berton ere ikusi kantatuko izu beste bitxikeri bat. Hala pas, Zaratamora bidea. Bueno, ikusi duzu imaginetan, agertu zaigu ja berdea, zelaiak, landak, eta aldatzak ere bai. Eta, bueno, Arkotxa auzoan gaude eta begira, Begira batzutan zelako joitak aurkitzen ditugun, espero ez dugun tokian, eta gainera seguro inolako zera, dataziorik edo erregistrorik gabe direnak. Nun baiten egongo da, baina, bueno, tipologia kasa barataz da, ziurrenik ere, igua agian, ez dira, mende hasierakoak izango, 20. mendeko lehenengo, bueno, 1920koa da zea, legea. Baina ben ja Arkotxan gaude eta den baserri mundua eta ikusten duzuenez ja beko industria formako etxe bizitza horiek hemen ja transformatu egiten dira. Eta Loluri edo Bilbaon ere
beste batzu ditugu tipologia honetakoak. Higienismoa deitzen zena. Bi pisu, etxe txikitxoak, txikitxoak, garaiko estandarretako nik uste, orain bertan hau jauregia litzateke, badakigu Iralako etxeak eta ez dakit hiru solairu diren eta gero etxoko abean. Bueno, harako tipologiak eta egiten ziren, normalan estuxak dira, ventilazio kontuetarako eta horako entorno eta naturaletan eta egoten zilan, eta langile familiak nola biten ere ingurumen sano batean bizitzeko, gero fabrikan egin bertuterako lan, eta ez zen komeni gaixotzea, esiltzea. Langileok bizirik nahi bai gaituzte, fabriketarako pertsona behar dituztelako. Eta batek daki, halako distopia baten, enpresariek eurek, robotak dituztenean, ez direngu akatzen hasiko. Bueno, halako kontutxoak, eta hemen Arkotxa auzoan, azelako joyita. Bueno, ikusi duzu, orain dira minutu bat, fabrikaz inguraturik. Eta orain Arkotxatik gora, Zaratamorako aldapatxo harturik, berrebea besterik ez? Ai, ama, hoidek. Bueno, eta begira, Han larbolean eta ibilaldi panoramikoa aipatzen genuen, Zaratamok ere, baduzke, biztak, eharraskuak. Eta, bueno, hementxe, San Vicente auzora helduko gara. Gogoratu, Barakaldo berez, San Vicente de Barakaldo dela, Basauri, San Miguel de Basauri den bezala, San Miguel auzokoek, puskate apartaturi daude, gaur eguneko Basauriko hirigunetik, eta hori, izaera berezia dute. Eta San Vicentekoan noski, berdina. Gu gara putoamoak, bilbotarra baino askoz ere gehiago. Eta ez dezala hori inor gezurtatu. Eta bueno, baixe, Firestorenena, astu intzaitela esatea Firestorenena, ez da astu egin zaitere, relief martxan jartzia. Beraz, azkeneko mapita hori barike jasoko duzue txapa guztia. Dena dela, etorri dintzan beste aurretiaz, eta Wikiloken bai baduzuela. Amaitxe. San Vicenti. San Vicenti donde Vikendi es hostiarik. Gu gara Sanbikoak. Txopo Sanbi. Jaiak urtarrian, Hore... Utarriak hogetabi, etor zaitezte, Euskal Herriko jaidiko nena diata, dudi pare. Bueno, astu intzai relibi jartzea, eta filostuneko kontutxoak. Kurioso agintzait, Firestone bera, Basaurik udalak, 1980ean, hau da, gudazirila baina putxu bat lehentxo hau, negoziotan hasi zela, marka estatu bartuagarekin fabrika bat Basaurin jartzeko. Hori, berezi egin zait asko, gaur egun hori hiltzen dira. Komunidad Europeako eta Pradales eta negoziotan egongo balira bezala, trafiko influentzia kontu horietan. Baina, bueno, hane, 30ean, hau da gure osoa, Bueno, guazen, Zaratamoko San Vicenteko ezagutzera. Kotxe batek errapatu baino lehenago. Bueno, esaten nitzuenez, tabernari badagoen. Hori alde batetik, eta gero bestetik, beste hito bat dauka Firestoneko fabrikak, 1972koa. Eta hau izango zen, izan zela, emakumeen eta gizonen arteko lehenengo salario ekiparazioa edo
Olako konturen bat. Hiruro eta maian bertoko emakumeak, kesu izan ziren, gizonezkoak, gizonezkoak diru gehitxu hau kobratzen zutela, mentxakurrak denak, tabernarik ez dago, Ze txotxo! Bueno, udaberria eta ikustean, mentxe, hortxe ditugu udarako matxak, Hone, hau dira zarzilloak, eta menteke, zera, horri berriak jaiotzen dira, eta zarzillo horietatik baita, gero lorak, eta lora horietatik, fruitua noski. Baina oraindik ere, mentxe, lana dute, hemen iguale, izango duten humedadiakin, iparraldera pixkote dago begira, norte beste, erdik aldutan hau. Eta bueno, malatxo baten euskila joko dio, nahi badoka, euskila eta jotzeko, txakurrak, me cago en la mar. Eta bueno, gero lora ernatzen denean, fruitua agertuko zaigu, agertu dira txiki-txikitxoa daude baina, gero horiek berde kolorea hartuko dute, handituz joango dira, eta ekainerako, edo uztailerako hasiko dira kolorez aldatzen, txuriak txuriantza, beltzarantza, honek txuriak izango dira. Eta gero bueno, orain daukagun klimarekin bat edaki. Inoiz hemen abuztuan batuko duten uzta. Venga gero igual tabertxo baten abera mengo, bertoko txakolien bat hartzen dugun. Pena pilota esekarri izana. Bueno, zarata motik eta nik zero esautzet, danen elezkano baldin espada. Eta amentxe emango zituen lehenengo pelotakadak. Edo eta futbolzelaian, asko, normalean futbolian eta pilotan ibiltzen dira eta gero nagusisten direnean bat edo bestea aukeratu, danelek pilota aukeratu zuen. Eta ederto, Gero eta pilotari gehiago ditugu hemen Euskal Herrian eta. Bueno, modan dagoen bertoko kirola dugu beste batzuen gainbeheraren kolkotik, Paliza emakumeak adibidez, orain dela 2 hilabete edo, emazuten reportajea eta eureia kasuan dirik ez ditela egiten, esan zuten. Han Hernaniko beste frontoi mitiko batean, agian beste kontu batzuengatik, baino, ura ere aski ezaguna. Hemen antxe elizi, Zaratamo, danleli adibidez, hau nire sintxazio propioa dira, baina egertzen zaion euskaraz jakin baldin, jakin bazekin noski, Zaratamo herri euskalduna da, baina kalea oso hurbilan dute. Eta normala da, bertoko neska mutilak, koskotzen diren heinean, Arrigorriagan edo Basaurin edo Galdakaon egitea bizitza baita. Eta horiek erdal herria dira. Izan dezakete euskara presentzia handiagoa edo txikixagoa, baina kalea ohikoan, baldin ez da azpeiki edo askoitxi edo konturen bai, Gipuzkoa barne-barnea aldean, normalean erdalguneak dira. Eta danleri ere, askori gertatzen zaigun bezalaxe, denboraren poderioz, amak, aitak, amonak, aiton amonek erakutsitako hizkuntzari erraztasuna galtzen joaten gara, eta hori da normalean hizkuntza baten galera antizipatzen edo abisatzen duen kontua. Nik ez dakik gaur egunean Euskal Herrian zenbateko jakintza bai, hori gobierno baskoko datu babu horiek askotan bebeti gabiltza kontu berberekin, gaur egunean noski eskolaratzen den
gazte jendearen 80%ak egiten du euskarazko ereduan, baina gero beste kontu bada hizkuntza ikasten duten edo ez. Neronek ingelesa nire garaian enuen ikasi eta 6. mailatik izan duen asignatura bezala. Beraz, bueno, hortan ere kontu handiarekin egon behar gara. Eta batez ere, hizkuntza bera bizitzeak dakar hizkuntza hori etorkizunari begira albideak izatea. Eta askotan instituzioi eta ligatuta edo pegatuta dugu euskera eta gero kalean ez dugu inolako presentziarik. Horretxegatik ere kanal txorra hau euskaraz egitearen arrazoia eta beste asko ikusten dut baita ere Instagramen euskaraz aritzen dianak eta ez dakite zenbaterainoko edatzea izango duten beste Instagram influencer euskaldun horiek. Baina, komunitate txikia gara eta badakigu interneteko kontu hauek diruari lotuta dauden enean, zenbat eta follower edo jarraitzaile gehiago izan, hainbat eta diru gehiago jasotzen duzula eta beharrezko duzula erdi milioitik gora follower izatea eta Euskal Herria euskalduna mundu zabal osoan 700.000 bagara, hortxe ibiliko gara. Bueno, zaratamo, hemen bai ikusten dela zea hori ez da. Beste baten esan dizute, relief astu dintzai dela grabatzen jartzea. Hemen, indianoen palmerak. Eta lehendik ere grabatuta nuela Wikiloken, beraz Wikiloken baduzue bueltatxoaren traka. Eta hartan hemen umetxoak eta euskaraz entzun nituen eta amari komentatu nion eta amak esan zian, Zarazam euskalduna zela eta bersegatik harritzen nintzen edo posten nintzen eta, esan nion hori ez da. Hain kaletik hain urbile egon da, beti olako guneek ere arrisku bizian izaten direla. Baina, badiru hendik ere Zaratamok mendik puntan, asterixen eta aldea galiarra bezala aguantatzen duela eta izan dadila horrela urte askotarako. Oizutena nunago zelarretan urepeleko hartzaina mendile galetan gora horitza penden gerora iesetan joan nintzana. Jende pila pasioan, hemen, Jesus. Txakoliarena, agian, burbustuko jaietan botako bertu azkenean, profezia egi bihurtuko da. Hortik, omen, bazen deskubritzea. Amabi orduran du. Atzo ja amaitu ziala eta gero batez. Ja karabanatxo txiki bat zuten eskenatoki bezala, horre behian. Eta, gauzten baten gabitza, 15, 16, 17, 18ko. Maiatzen eta goratu, burbustuko jaiak. Lau, 5 basarri edo hemen bueltan. Pasatxo txiki bat, antxe behian. Txosnatxoa eta eskenatokia. Beraz, besterik ez dugunez behar.
nik agendan apuntatuko dut, eta atorrin urtean, orduntxe bai etorriko nitzela, ez dakit Mari Carmenekin edo Gadriarekin, baina, jake, hane Zaratamoko San Bizenteko auzoak zuen tabernarik, honea etorriko gea, Moskortzea, maiatzean. Hala, Burbustuko jaiak, 17-18 maiatzean. Garza real, ikusi duzue? Me cago en la mar. Ui, nek! Bueno, antxe, barrera bat eta ikusten da, Arcelorreko etxebarri hemen dugu, fabrika, eta karo, Arcelorreko puntu hori dator, La Baskoniatik. Hau Kristoren fabrika txarra zan baita, pentsa, hemendik trena eta igarotzen zen, ja, beti ikusi dugunez, fabrikara, zuzenia materialak eramateko, eta hementxe, zutunik utzi duten partetariko bat. Zegero, etxe bizitzak eta egiteko, zehazki nondik egiten zioten baita terreno satiren bat, eta hau kolokan egonda urte luzez. Azkenean badirudi patrimonikoi, bado erakunde bat, ez ofiziala, edo ez dakitzea ditzen den. Ondoare kontu hauek eta zaintzen ibiltzen dena, alduten presioa egiteko holako konturik eta ez botatzeko. Eta, La Baskoniako pabello joiek justo, ni giatan nintzenean Bilbaon, nazionalei, askotan esaten nien nola hor Concordiako trenaren geltokianetan, nola estruktura eta burniskoa zan, eta arek zuen roblonaturiko izeneko torlojuak edo. Torlojuak ez dira, baina, roblonez. Eta nola, Eiffeldorreak ere teknologia hura erabiltzen zuen, piskote garaian jartzeko.
Pabello joiek ere, Torre Eiffel bezala egindakoak dira, estruktura roblonatu bat da, kristoren balioa dute. Olakorieketan ikuste, bakarrik, ez dakit Galesen edo Irletan dagoen, Gales edo izango Liverpool edo olakoren bat, Eta holako kontuak merezi dute zutunik jarretzea eta mantentzea, ze horiek bai direla historia, eta ez, museoen inguruan, zenbaitzu museoen inguruan kontatzen dizkiguten histori faltsuak. Baina, bueno, Baskoniako honek, antza denez, libratu du, eta ziurrenik ere horratzean duen herri horretako familia askok, alaxe nahi izan dutelako izan dela, zeholako fabrikaketa, Basauri edo, Barakaldos edo Sestao bezalako herrientzako, fabrika haiek izan dira dena, gehien entzako bintzat, Arek moldatu ditu herriok eta hein handi batean Bizkaia eta beste hein handi batean Euskal Herria eta baita ere Espainia bera. Osea que, ojo, cuidao, eta beti ere, guk ja zarra gara eta kontu hauek ez dute zatarako balio. Baina, bueno, gazte jendiak eta alakoak mantentzeko grina mantentzen badute, gaitzerdi, maniak eta alakoak baita, horiek ere patrimonioa dira, ondarea dira Euskal Herrikoa eta Euskal Herritarena eta euskerarena eta ezkerrarena. Beraz, huelga bai, jaia ere bai, burbustuko horretan bezala. Venga, agian egunen baten burbustun piztuka zaigu Euskal Herria askatuko duen iraultza.